Gaurkoan, astindu dinamika sortu genuenetik 9 hilabete igaro diren honetan, urrian abiarazitako kanpainari eta ikasturteari amaiera ematen diogu. Astindu, Hego Euskal Herriko Unibertsitateetako ikasleria kontzientziatzeko, mobilizatzeko eta antolatzeko dinamika berria da. Jardun koordinadoraren baitan antolatzen gara eta honen proiektu politiko integralaren baitan, hezkuntza alorrean emandako lehen urratsa gara. Euskal Herri independiente eta sozialista dugu hortzimuga. Hezkuntza honen gauzapenerako borroka esparru bat dela ulertzen dugularik. Lehenengo kurtso honetako lana etengabe izan da, eta aurrera pausu garrantzitsuak eman ditugu. Izan ere, irailean gure burua ezagutzera eman genuenetik jende berria batu zaigu borrokara, eta ondorioz, Hego Euskal Herriko kampus nagusietan taldeak sortu eta eginkortu ahal izan ditugu. Ikasturtean zehar presentzia jarraitua edukitzea lortu dugularik. Lehenengo 4 hilekoan, hezkuntza sistema kapitalistaren baitan egun burutzen duen funtzioaren inguruan aritu gara. Espainiar estatuan honen gidaritza burutzen duten aktoren eta beraien interes nagusiak identifikatu ditugu, eta hauek egiten duten hezkuntzaren erabilera salatu dugu. Horrez gain, koiunturak eskatuta, Palestinar askapenerako herri fronteko militanteak izan ditugu kampus ezberdinetan, hitzaldi ezberdinak eskaintzen. Hontaz aparte, erresistentzia palestinararen aldeko kanpaldietan izan gara. Bigarren 4 hilekoan, burgesiak Hego Euskal Herriko Unibertsitateetan duten esku hartzean zentratu gara, eta honen aurkako seinalamendu zein salaketa kanpainak burutu ditugu. Izan ere, gure unibertsitateetan burgesiak alderdi politiko ezberdinen konplizitatearekin ateak parez pare zabalik dauzka. Hauek, beraien interes partikularrak babesteaz gain, Espainiar estatuaren zilegistasunean, babesean eta kolaborazioan oinarritzen dira. Langile klasearen parte garen ikasleok interesak guztiz kontrajarriz eta gure dominazio eta esplotazioa betikotuz. Honi guztiari aurre egin behar diogu. Batzuen eta besteen proiektu eta helburu politikoak guztiz bateraezinak baitira. Ondorioz, argi dugu egungo egoera betikotzen dutenak eta edozein alternatiba neutralizatzeko saiakera guztiak egiten dituztenak gure etsaiak direla. Beraz, hasi dugun bidea jarraitzeko beharra, grina eta konpromisoa argia da. Injustizia hauen guztien aurrean ezin gara geldirik geratu. Unibertsitatea ezinbestean jorratu behar den borroka esparrua da. Hezkuntza eredu euskaldun eta sozialistaren bidean, borroka ideologikoaren eta antolakuntzaren bitartez eta hegemonia burgesaren aurka, kontraboterea eraiki behar dugu. Horrez gain, Euskal Herri aske baten bidean, hezkuntza euskaldun bateratu baten alde lan egin beharra dago. Azkenik, unibertsitatearen instrumentalizazioaren aurrean, honen demokratizazioa eta sarbide unibertsala eta doakoa borrokatu beharra dugu. Guk argi daukagu. Egoera honek bere horretan dirauen bitartean, Euskal Herriaren independentzia gauzatu arte eta klase gatazkaren gaindipenera arte antolatzen eta borrokatzen jarraituko dugu. Astindu Euskal Herriko Unibertsitateak.